Lehenengo aldera, Joseba, zer aurkituko du irakurleak Odein adorea liburuan? Aurkituko dugu euskarazko novela berezi bat, berezi ez da inoz, baina diferente. Eta hoxea, niri ezan ostien, ezatako Edota Jimenezek izan ostan, berari pasain dutzen, osea, zuek horre jazle eskolan zagozienak, nik hartu nuen, kasi amaitzutan neukan edo horraztu bari neukan eta pasain dutzen Edotari master anotzeko lan hori itekota, eta beak irakurri eta ez da mazta, asko horraztu behar da, asko lani behar da niña, merezi da eta zozer berezi eta eizu lan hori eta gero bialdi zozer eta elkarregat ez da izan. Aprobetxa, berezitza nik ustot forman aldetik nahiko zinematografikoa da, jauzi izan dago, eta eurrea eta atzea joaten da, eta gero berez alkarrezketa bat da, gero azten zarenien irakurtzen konturetan zari bigarren, hirugarren horri zen pertsonai nagusi edo aboz nagusia hilda dagoela eta gero apurbet eurrerago beste, ala berrez, hilda dagoela ere bai. Orduan, zentzu hortatik, ja formaren aldetik bada berezixe. Jo, historia, ez da oso historia arraru, lagun batek esan ostan dela gitxi, Amaia Azkoren kasuaren antzekoa zala. Amaia Azkoe ezagutze zuen eta azpitxiko gonezkau. Kontu da, horre niri interesen zatana, esan hiltzailearen familizen beste anai bat egoela, ez? Eta niri beti bitzen zart, ez da, deigarria, mutilo horrek ez dagoela ezer egin, ezer txarrik egin, baina bizitza zuen egongo zelan baitxe markatuta, ez? Eta bere bizitza zelan aldauten den, esan niri interesen zatana. Orduan, berton kontetan dutena, zera da, Donostiko familia nahiko normal batian, anai batek beste anaia ikusten dagoela, tipo bat akabatzen dagoen ikazta. Eta orduan bere zalantza da, zein poliziaren gana joan, edo ez, edo dela datu ez, gero hankazartzeu bere eskalagunai kontetan dutza eta eskalaguna beste ikuskoi bateko, nola ez, eta hor sortzen da historiaz. Berez ikustezunez ez da oso zaila, baina horri buelta asko eman da eta forman aldetik asko lan egin da, horretik atzen. Epatu ez du Donostiko familia bat edo, horri irakurri kritika ematen edo, hiru seme da familia horretan edo, baina izakera ezberdinikoak edo hirura, ez? Bai. Nagusixe, hori da hiltzailea, utilizazio normala da, mekanikoria, eta beraiek bizi direzela aldiriko auzo baten. Hango produktu nahiko klasikoa, ikasketa barik, eta koadriagaz beti, poteatzen ez dakitza, eta gure ezkarabertzaleku gara. Gero errotaineko eta deustun ikasteu Donostin nahiko pijo edo pijo izan nahi. Lortu ina... Bekario izan dana eta gero beste sozio bat pasan nahi duguna. Hori da, horre olako histori bet konta gurrenean. Orduan, arek, jo nago da benetako protagonista, hau beti ala gintzen da bere berezko egoeratik ateratzen edo. Baina, nik ustot olako pertsonak badagozela, alentzen diesenak aldatzen, baina iragana espaleukelez, ez? Orduan, iraganari muzin eginez edo aztuten. Orduan, hortxe badago beste buelta bat hor novela mazelan azkenen iragana beti bueltatzen jatzut. Eta, azkena txikitsue hori da hortan dago oinarritua edo, odei deitzen da eta handik datorre odei jenadorea, eta autista da. Autista grado sakon baten, ez da berbaitean, eta ditzen da espainol ez da leteo ditzen da, eta hola beti txaloka eta ez dakit ezagutzen zen. Nik ezagutzen nire kuadriako lagun baten anaia autista eta beraiei dago eskainita nola. Orduan hortxe badago joku bet, kontraste bet anaien artean, eta azkenin nola labur esan da, kontetan dutena da odeien ibilbidea.
esango zuen, eta autista batek zelan daike ibilbide bat, hori irakurri bizue. Hori, denekati da, hola? Bai, nik uste urtero bezala narrazioa dau, aurten tere guztua dau. Poesia desente gara aurten. Poesia asko beti egon da, zailotan ez dut. Baina aurten ez dakit, iaz baino gehiago mintzat, iaz gutxi gozaren da, aurten ez dakit horreitzen da beti azti ere ikientere eta aurten ja frutik eman ditula. Eta bueno, bestetik liburu kritikak badare, guri buruzko albistek, garantik pixka, nik uste. Genero ezberdinak irakurtza gustatzen zaion antzat, aldizkariak proposamen daukela irakurtzeko. Bueno, ondo. Zenbat jendek hartu du parte, aldizkarian? Bueno, idazle eskolako ikasleek, gaur egungoak eta ikasle horiak ere, benetatu. Iesan guztiatzak ezin badien, baina desente, hogeita bat, aztik ez da, gutxi gara ere. Bueno, egizateko nik ezagutzen dut poema liburu hau, poema liburu ederra da, indartsua da, eta izenburua ere ukaneko indartsua, ez da, des egiten, ez baita des egiten, baizik eta des egiten. Eza eta zuloa eta ezinak ere egiten. Liburu honekin, Jonek irabazi zuen Karmele Igartua sorkuntza bekan, eta han ziren besteak beste Iñaki Zubendia, eta Paco Aristi, eta Vicente Buizi, eta gomendatu zuten liburua argitaratzeko eta bideo egiteko, eta batean gu jakin orduko liburua argitaratzea zegoen, ez dakit aurreneko beka aurkeztu zen duen lanetik ona, lanketa handi gintzen duen, baliagarri izan zitzaizun ordura egindako lana, edo... Liburu dauzke inun gehiagat bi zatitan, eta zati bat zan kurtso bukaerako proiektu bezala inberrenuna, orduan poema bila buruz ezautzen gezun ikuste, eta pixkazukin zuzentzen una eta hola, eta gero beste zati bat da, oso epe motz baten inuna bekai gehi da. Ordu ni beka irabazinu zati horrekin, gero animatu ziatenen edo pixkat argitaratzen saiatu nintzen bi zatio ikaldikta gehien nasten, ze ziren bi oso epe diferentetan indako poemak, bat asko zuzendutakoa eta landutakoa, eta bestea nolabait esateko gaina nahiko presaka edo inda. Eta orduan, alde batetik hola, bik nastu nitun, eta lanketa berezi gabe bialdu nuen argitaletxea. Gero, zuzenketa batzuk eta inditut, baina ez da askor ez da, banaka puntuazioa eta hola, zainduet pixkat, eta gero pixka buelta batzuk eman izkion ordena edo nola zatitu, ikusten ulako bilduma bat besteik gabe, baina azkenen bueltak eta bueltak hola gehatua, enun ikusten ez izenburu jartzeko premik, edo ez nolaz bat jedeka titulok eta... Nik izateko asko gustatu izan zaidana zure liburuko poema horietan eta da ahozkotasunaren indarra, ez? Hau da, poemak noski idatziz eta irakurtzen dira, baina zeitun jabetzen zea badagoela irakurketarako indar bat eta ahozgola esateko poemak ere badirela asko eta asko, ez? Ez ere za hutsa bada, hutsa harina bada, eta harina erraza ez dut ezer izan nahi. Eta bukaera gelditzea bada, gelditzea atsedena, eta atsedena atsegina bukatu egin nahi dut. Eta joatea agurtzea bada, agurtzea isiltzea, eta isiltzea lasaitzea joan egin nahi dut. Eta heriotza loa bada, loa ametsa, eta ametsa askatasuna hil egin nahi dut. Baina hiltzea uztea bada, uztea baztertzea, eta baztertzea mintzea ez dut hil nahi. Eta joatea hastea bada, eta hastea saiatzea nekatzea ez dut joan nahi. Eta bukatzea etxitzea bada, etxitzea galtzea,
eta galtzea, umiltzea, ez dut bukatu nahi. Eta ezereza gaua bada, eta gaua iluna, eta iluna beltza zerbait izan nahi dut. Bueno, iaia poeta bintza bai, Eta bizitzea, beste gauza askoren artean, bizitzea da betetzea. Betetzea egunak lanorduz, zitaz, pelikulaz, ametsez. Eta betetzea armairua, bitxiz, bufandaz, eskuz egindako galtzerdiz. Horriak poesiaz, apalak liburuz, eta muxuz, zauriz, lagunez, irribarrez, marrubiz, argazkiz, bihotza. Baina bizitzea da baita ere ustea. Ustu etxea, zakarrez, altzari zarrez, bisitaz, ilusioz. Eta ustu kuadria, lagun ezabatuz, lagun eroriz, lagun etxaituz. Ustu agenda, ustu barrena, ideiaz, ametxez, malkoz, izerdiz. Ustu eta bete. Bete eta ustu. Bueno, Jone Gogostartzu, Behasategi, 1984. Behastegi, ez esan behar, Behasategi. Bizitzaz idatzi, idatziaz bizi.